Kaixo guztioi, bideo honetan hurrengo problema batziko dugu, esaten digute. Bi komisaldegitan banku bateko sirena entzun da, banku baten egon da atrako bat edo, sirena entzun da eta entzun da bai komisaldegi batean baita bestean ere. Lehenengoan 27 graduko norabideekin dator soinua eta bestean 35 gradurekin. Ja esaten digute 6 gradurekin heltzen dan soinua komisaldegiarekiko. Barduan joan gara idazten. Honetan jarriko dugu izan dela 27 gradu, honetan izan direla 35 gradu. Oso ondo. Eta azkenik esaten dute, komisaldegien arteko distantzia 5 kilometrokoa bada, hau da, bi komisaldegien arteko distantzia 5 kilometrokoa baldin bada, zein da komisaldegi bakoitza eta bankuaren arteko distantzia. Hau da, jakin nahi dugun lehenengo gauz izango da, etziko dugu gorriz, hau da, dituko dugu nire adibidez X eta honi Y. Eta hori da jakin nahi ditugunak. Hemen agertzen zaigun lehenengo arazo, ikusten dugunez ja sortu dugu triangelu bat, bi ezagunekin, baina gu arrazoi trigonometrikoak erabiltzeko behar dituguna dira triangelu zuzenak. Eta kasunetan ez dago, honek dauzka 35 gradu, hau 27, hau erraz kalkulatzen da, baina fijo ez dela 90 izango. Orduan, egin behar dugun horrelako triangeluetan da, hartuan puntu honetatik vertikala, marraztuko dugu horrelako lerro bat, eta izango dugu alde batetik triangelu zuzen bat, eta beste alde batetik beste triangelu zuzen bat. Eta orduan izango ditugu bi triangelu problema berdinak. Nik egiten duena da, hartzen du nire regela, eta idazten dut hemen beltzez, hau vertikala. Eta orduan, honi deituko diot H. Ez lagun bat delako. H. Eta orduan alde batetik daukat triangelu berde bat, eta beste alde batetik triangelu hori bat. Orain egingo duena da, bi triangelu hauek pizkat txukundu, eta joango gara ekuazioak ateratzen ariketa batzial izateko. Horrela dauzkagu jarrita. Gauzatxo bat, lehen hemen segun jarrita X eta meni aldatu ditut, jarritut D bat eta D bi, zergatik isa beste gauza baterako erabiliko dugulako. Beitu. Gu baldin badakigu distantzia osoa 5 kilometrokoa dela, deituko diogu distantzia honi isa, isa izango da distantzia hori, eta ondorioz hau izango da 5 ken isa. Zergatik esaten dugu hau, gure triangeluetan informazio hori erabiliko dugulako. Triangelu berdean, oinarri izango da orduan isa. Eta triangelu horian oinarri izango da 5 ken isa. Fijatzen badi magara, hau baita ere borratuko dugu hemen. Hau izatez izango da D bat eta D bi, baina zitugu jarriko hori bukaeran kalkulatuko ditugulako. Hau da dukaguna. Beraz, hasiko gara ekuazioak ateratzen. Ze atera dezaketemetik? Normalen ikusi duzgunez aurreko ariketetan eta beti lan egiten dugu tangenterekin. Tangente 35 gradu izango da kontrako katetoa zati albokoa. Beraz, geratzen zaigu H zati isa. Eta hemen beste ekuazio izango da tangente 27 gradu kontrakoa H zati albokoa 5 ken isa. Geratzen zaigu H zati 5 ken isa. Hemetik askatuko dugu H, eta hemetik baita ere. H berdin tangente 35 gradu bider isa. H berdin tangente 27 gradu bider 5 ken isa. Nola hau den H berdin eta H berdin, honek esan nahi du honek. Eta honek balio berdin hautela, eta hemen goian idatziko du. Tangente 35 gradu bider isa berdin tangente 27 gradu 5 ken isa. Egin behar duguna da, hau ebatzi, isa kalkulatzeko, eta horrela ja, gutxinaka, problema izango ditugu datu gehiago triangeluetan, eta ondorioz errazago kalkulatuko ditugu distantziak. Tangente 35 da 0,7 isa berdin 0,35 bider 5 ken isa. Parkatu erratu nahiz, ez da 0,15, baizik eta 0,11. 0,11.
+50. Ikusten dugunez, egin dudan izan da. Biderkatu dut hau honekin, eta ematen 2,55 isarekin, egin dudana da biderketa hori. Ondoren egin dudana da, hau hartu dut eta aldatu dut lekuz, hemen ikusten dugu, hauek batu ditut eta ematen digu 1,21 isa, eta azkenik isa eskatzeko hau eraman dugu zatitzen bera, eta esaten digu isa dela 2,11 kilometro. Beraz, informazio hori jarri zakegu hemen, hau izango da 2,11 kilometro, hemen baita jarri zakegu 2,11 kilometro, eta ondorioz, egiten bali mazu enketa, honek eman behar du 2,89 kilometro, eta honek baita ere 2,89 kilometro. Guri eskatzen zigutena ziren hipotenusak, bai hau, baita hau ere. Egingo dugun lehenengo gauza izango da, kalkulatuko dugu H, zergatik gogora ekartzen balin badugu, hemetik kalkulatu dugu lehen, hemen jatziko dut, erratzen ez baldin maniz jatzi dugu, H zela H berdin tangente, 35 gradu bider 2,11. Eta hemetik egiten baldin badugu kalkulua, honek ematen digu 1,57 kilometro. Eta ondorioz, badaukagu ja triangelu baten alde bat, bestea eta falta zaigu hipotenusa. Alde bat, bestea eta falta zaigu hipotenusa. Borratuko eta guztia eta ingo dugu Pitagorasen bitartez zelan kalkulatzen ditugun azkenengo distantzia horiek. Ondorioz hau daukagu. Triangelu berdean badakigu altuera kalkulatu dugulako dela bat 1,57 kilometro, oinarria 2,11 eta kalkulatu behar dugu de bat. Eta hemen berdina. Bietan dauzkagu triangelu zuzenak, non kalkulatu behar duguna den hipotenusa, erabiltzen dugu Pitagorasen teorema, goratzen bale mauzue Pitagorasen teorema zen hipotenusa karratura berdin lehenengo katetua karratura gehi bigarren katetua karratura, eta hori erabiltzen baldin badugu, geratzen zaigu hurrengoa. De bat izango dela erro karratua 1,57 karratura gehi 2,11 karratura. Eta 2,11 ez, bai 2,11. Eta horrek ematen du emaitza bat esala 2,57 kilometro kalkulagailuarekin egiten baldin mozue. Eta azkenik D2 berdina, baina erabiliko ditugu beko datuak. Alde batetik 1,57 errepikatzen da, biek daukatelako hemen 1,57, baina beste katetua ezberdina da 2,89 karratura. Eta honek ematen digu 3,24 kilometro. Beraz, hau izango dira berdin, hau izango da D bat, eta hau izango da D2. Badauzkagu ja, komisaldegien eta bankuaren arteko distantziak kalkulatuta. Hemen goratzen dizuet, sortu dugun triangelua nola esen zuzena, erdibitu dugu, bi triangelu zuzen izateko, angeluak erabili ditugu idazteko ekuazioak, ekuazio sistema bat geratu zaigu, non ez ezagunak ziren H eta isa, eta horiek ebasterakoan, ja lortu ditugu bi triangeluen katetoak, eta ondorioz Pitagorasekin lortu ditugu D bat eta D2.